Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaur gurekin ditugu Jose Mari Goenaga eta Aitor Arregi Moriartikoak. Pentsatzen dut soberan ezagutzen dezuela Moriarty, baina pixka bat komentatzearen beraien filmografia. Euskal zinearentzako oso garrantzitsuak izan dira eta dira Moriarty. Eta besteak beste, Lucio, 80 egunean, Loreak, Handia, La trinchera infinita, Cristóbal Valenciaga seria edo Maspalomas egin dituzte orain arte, ez? Eta bere hitza eman aurretik ere komentatu nahi nuen zurekin, azken aldian, behin baino gehiagotan galdetzen dietela kolektibo izanik nola egiten duten lan beraien artean, ez? Beti da jendeari sortzen zaion zalantza hori edo galdera hori, baina 3 zeate, 4 zeate, baina bazazte pixka bat txandak egiten, ez? Batak zuzendu, besteak zuzendu. Azken urtetan zinearen munduan nik uste dut aldarrikapen bat ari dela egiten zinea beste era batean egitearen alde, ez? Pixka bat horrelako genio eta askotan zuzendari despotak izan diren horiek alde batera utzi eta orain ari hitz egiten zinea egiteko era horizontalago bati buruz edo ez dakit, kolektiboago bati buruz. Askotan ere komentatzen da nola den garrantzitsua zalantza eukial izatea pelikula bat egiten duzu bitartean, ez? Eta hori oso lotuta dago azkenean zinea beste era batean egite horrekin. Moriartyk 25 urte daramatzate zinea kolektiboan egiten, eta nire ustez hori zinea egiteko ere era ezberdin bata. Beraz, iruditzen zait hori ere oso garrantzitsua dela eta azpimarratzeko zerbait dela. Hau esanik, txalo bero bat, eta nahi dezuenean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko etortzeagatik. Ni Jose Mari naiz. Eta ni Aitor. Bueno, eta ingo dugu hola pixkat gure asmoa da nolabait pelikularen prozesuaren fase edo etapa desberdinak aipatzea, batzuetan gehiago sakonduko dugu, beste batzuetan gutxiago, baina hoixe da pixka bat prestatu duguna, ez? Ea zemuzateatzen den, pixkat urduri gaude, ez Aitorrek ez ditori esaten usten, oseak, zerbait esan barra. Baina esan dezu ya. Gidoitik hasiko gea kasu honetan, badakizue gure, edo agian ez dakizue, baina guk normalean lurrek esan duen bezala kolektiboan lan egiten dugu, eta hor gure implikazioa desberdina izaten da proiektu bakoitzean, bai gidoian eta bai zuzendaritzan. Kasu honetan, gidoianik sinatu dut bakarrik, alde batetikan historioa hasiera batean nahiko pertsonala zalako, entzuten da, ez? Bale. Baina bestetik ere, gero normalean beti dago bat eramaten duena proiektuaren pisua, ez? Ideia ekartzen duenak eramaten du pisua, baina gero besteok sartzen gea, ez? Kasu honetan, Aitor eta Jon Markoren pelikulan zeuden sartuta buru belarri, eta gero nola historia ere nahiko pertsonala zan, azkenean nik sinatu dut bakarrikan gidoia, ez? Orduan pixkat gidoiari buruz hitz egingo dut, eta, lehendabiziko gauza nondikan sortu zen ideia, ez? Ideia 2016an sortu zen, nik egin nuen Maspalomasera egin nuen lehendabiziko bidaian, besteak beste honekin topatu nintzen, ez? Musika gu jarria, noski. Hauek ja ezagutuko dituzue, behintzate pelikula ikusi dezutenak, baina beste irudiak hau izan zen berez gauza asko grabatu genituen Maspalomasen azkenean kanpoan gehatu dianak, ez? Pixkat postal modukoak eta alde batetikan Maspalomasen nahi atentzio dituziana izan zen, bai, bere urbanismoa, bere arkitektura, baina baita ere bertako hondartzak, ez?
bertan zegoen giroa, batez ere ikusten zan jende heldu kopurua, ez? Biluzik, beraien gorputza erakusteko arazorik gabe. Eta, bueno, bertako baita ere paisaia, ez? Bertako dunak oso ezagunak dira. Eta nola batzuetan topatzen zenitun, hor, igota, gizonak, ez? Alde batera bestera begiratzen, ze hor dunen atzean, badago kruizin egiteko, zona desberdinak, ez? Baina batez ere, atentzioa ditu zidan, nola jendiak zekan, bizitzeko, gozatzeko, grina handia, ez? Eta etzun inporta inbeste adinak. Jende heldua ikusten zenun, festaz eta sexuaz gozatu nahian, bikote desberdinak, jende helduena, baina baita ere heldu bat gazte batekin, jendea juten zan nahizun moduan, batzuk ipurdia erakusten, beste batzuk emakumez jantzita, osea, denetik zegoen, ez? Eta dena oso modu lasaien eta asko errespetatuz, ez? Ondartzaz gain, gero zeon Jumbo deitzen dan, zentro komertziala, da hola anfiteatro formako zentro komertzial bat, dagola tabernaz beteta, ez? Taberna guztiak edo gehiengoak gehiak dira, eta bakoitzak topatzen du nahi duena. Nahi badezu Ruizin tabernak, nahi badezu taberna lasaiago bat, baina gela ilun batekin, nahi badezu helduentzako taberna bat, diskotekak, drag queenen tabernak, orduan, bueno, nei horrek guztiak, ez? Hau da Naunt, taberna hau bitan agertzen da pelikulan, taberna alemana da, askotan musika alemana jartzen dute, eta batez ere jende helduarentzako da, baina jende gaztea ere egoten da, ez? Orduan bertan baita ere batzutan ikuste zu jendia hemen alo suelto dabiltza, baina baita ere baile salo agarrau, eta bueno, hau da pixka bat bertan aurkitu dezakezun giroa, ez? Nik uste batez ere atentzio deitzen zidan, hor ikusten dezun jende heldu kopurua, ez? Eta azkenekoetan pixka bat honi buruz pentsatuz, ez, konturatzen ze azkenean ez gaudela ohituta hemen diskoteketan eta jende heldua ikustera, ez? Eta nolabait gizartetikan kanpo egongo balira bizigea, ez? Eta nik uste hori adibidez Maspalomasen ez dala gertatzen, ez? Donon aurkitze duzu edo zein adineko jendea, ez? Bueno, bai, ez? Ez, listo, ez? Nik uste... Orduan, nik hau dana ikustean esan nun, nahi hau dana pelikula batean, edo nahi ez jarri hitz egiten duten betartean, hau dana pelikula batean erakustea gustatuko litzaidake, ez? Oraindikan ez nekan ideia, ez, zeri buruz hitz egin, baina pentsatu nun interesgarria izango litzatekeela Maspalomaseko mundu hori edo nolabait pelikula batean erakustea. Eta ideia etorri izan nolabait... Hau da Ander Sistiaga gure... Bai, hau izan zen produkzio zuzendariarekin egin nuen lehendabiziko bidaia, izan zala Winter Prideen pelikulan agertzen dan festa bera, baina urtebete lehenago. Eta hortxe ideiak hartzen ere, nondikan joan gintezkeen, eta gero pelikulan antzeko zeo zer grabatu genuen, ez? Bai, ideia gero berez, historia edo ja sortzeko ideia etorri zitzaidan artikulu bat irakurri nunean, gutxi gora bera garai berean, ez dago konexiorik, lehendabiziko arazoa. Irakurri nuen artikulu bat non hitz egiten zen kolektiboko, LGTBIQ+ kolektiboko jende helduari buruz, ez? Eta artikulu horretan komentatzen zen nola zahar egoitzetan edo ingresatzen zitzaienean askotan armairura itzultzen zian, ez? Bertan aurkitzen zuten realitatea hostila zelako behaientzako, ez? Federico Armenteros adibidez dela 26 de diciembre fundazioko zuzendariak esaten zuen 26 de diciembre da LGTBIQ+ kolektiboko jende helduen elkarte bat, ez? Madrilen dagona.
daukate proiektu bat aspaldidanik garatzen doana, baina oso mantxo dela residentzi bat irekitzea, LGTBIQ+ kolektiboarentzako. Eta, noizbehinka artikulu hauek agertzen zian, ez? Hori adibidez 2017koa zan, gero badago beste bat 2019koa, nolabait nik nintzen mundu horrekin edo familiarizatzen, ez? Eta pentsatu nun, Vicenteren historia hortikan juntzitekeela, ez? Hau da, pertsonaia bat sortu, eta pixka bat Maspalomas eta erresidentziaetako realitate hori kontrastatu, ez? Eta hor gure pertsonaiaren edo bidaia osatu, ez? Orduan, gero, hau 2016an izan bazan, gero sartu ginen oaindikan handia grabatzen edo editatzen zinaten, gero Trintxera infinitan sartu ginen, eta behin Trintxera infinita amaitzerakoan, bildu nintzen, Matia Fundazioan lan egin zuen emakume batekin, Mertxe Erizekin. Gizarte langilea izan zen, eta pixka bat, 2 orduko edo entrevista batean kontatu zian, bai gauza orokorragoak, ez? Zein zan bere ikuspuntua egoitzekiko, oso kritika zan bera egoitzekin, baita ere, adibidez Matia Fundazioan eta beste residentzi batzuetan emandako sistema aldaketa, ez nola pasadian zerbitzuan oinarritutako sistema batetik pertsonetan oinarritutako sistema batera, ez? Jendeari galdetuz, esan ez bezala, azkenean jendeak bere bizitza proiektua edukitzeko eskubidea dakala, ez? Eta askotan residentzietan egoliarrei edo tratatzen zaiela umeak bezala, ez? Proiekturik eukitzeko eskubiderik izango ez balute bezala, ez? Horri buruz hitz egin zian, baina baita ere gauza txikiei buruz, ez? Hemen ikusten egiana da beste residentzi batekoa, miserikordia, baina baita ere pixka bat gauza berdinei buruz ari da hitz egiten, ez? Etxea, pixka bat residentzia etxe batean bilakatu, edo behintzat horretan saiatu, langileen, ofizinak eta mailak pasilloetara eta egongeletara atera, jendeak bereien etxetako altzairiak ekarri, hori, ez, horrelako gauza asko. Pisuetan antolatu, ez, ez danak jangela batean, baizik eta pixuk antolatu, ez, eta horrelako gauza asko, ez. Gauza horiei buruz hitz egin zidan, baina baita ere pixka bat, erresidentzi baten eguneroko dinamikaz, eta baita ere residentzi batean sartzen zeanean, ez, eman behar dituzun pausoak, ez. Eta konturatzen zea, berarekin hitz egiten, azkenean oso lotuta zegoela, gogoeta asko oso lotuta zeudela, jendelduaren, edo jendelduak sufritu dezaken pixka bat, identitate galerari buruz, ez? Nolabait residentzi baten sartzen zeanean, zure identitatea nolabait ezabatzeko edo arriskua zeon, ez? Orduan, berak adibidez kontatzen zian hori, nola iristen zean momentu berean, ez? Ja badago gobernanta bat, inventarioa pasatzen, 6 muda, 6 ezakizen bat praka, ezakizen bat alkandora, eta gainera eramaten badezu prenda delikatu bat, kanpo gehatzen da, ez? Gero garbiketa industriala da, eta izorratu daitezke, eta hori dana sekuentzi batean bildu genuen, gero pelikulan sekuentzia moztuta dago, baina goazen osoa ikustera. Bere izena arropa guztietan jarri dut, zorezun. Zondo. Kamiseta 8. Haueko bezatz. Zeratik ez? Tela delikatua dira. Hemen modu industrialan garbitzen dugu dela.
Bat egingo lirateke. Bueno, hau dana esateko horri Bigarren ikusten dugu, zatia bai, kendu egin zela. bigarren zatia kendu egin zen erritmoaren aldetik, ez, baina guri gustatzen zitzaigun zen nolabait erakusten zuen, ez, pixka bat nola zoazen pixka bat identitate hori galtzen, ez, zure alkondarak kentzen dizkizute, Maspalomasen ikusi ditugun alkandorak, gero bat zegoen bigarren zati batean ikusten genula nola Vicentek eskatzen zion bere alabari, inporta zaizu alkandorak etxean garbitzea eta neri ekartzea, eta orduan horrela berriro ere sartzen zian alkandorak historioan. Baina bi zati horiek kendu genitun erritmo arrazoiengatik, baina bai horretaz gain Mertxek, emakume honek, gizarte langile honek bai hitz egiten zula beste gauza batzuetaz, batzuk baita ere sartuta zeuden, ez, nola askotan nola ez dauden auxiliar nahikoak, ez, jartzen dizute fardel bat eta intzazu hor pixa edo kaka, ez. Orduan bazegoen baita ere sekuentzia bat lehendabiziko gauean ez jartzen ziotela eta Mertxek esaten zian, zu probatu zazu fardel bat jartzen eta kaka egiten edo pixa egiten, ez da hain erresa, osea, violentoa da berez, ez? Orduan, zeuden hor hainbat gauza nolabait hitz egiten zutela, zure, borondateari buruz edo zure borondatearen aurka dijoazen detailei buruz, ez? Erritmo aldetik lehendabiziko gaua ja luzeegi gehatzen ari zitzaigun eta orduan bi detaile horiek kendu egin genituen, ez? Baina, elkarrizketa hori, 2 orduko elkarrizketa hori oso lagungarria izan zen, eta eskerrak ze aurretik egin nuela, agian bestela bidez egin zitekeen, ez? Gero ja konfinamendua etorri zen. Orduan konfinamenduan justo gertatu zen, danak geldirik, eta nik ez nakan oraindikan ezer garatua, baina dirulaguntzen, gidoiak idazteko dirulaguntzen epe bat luzatu egin zen. Eta orduan esan nuen, banoa idaztera, ez? Eta orduan hor ere nolabait konfinamendua sartu egin zen, ez, historioan. Ze azkenean iruditzen zitzaigun nolabait konfinamenduak ere dialogatzen zuela gure historiarekin eta Vicenteren historiarekin, ez? Gaina kuriosoa izan zen, ze justo konfinamendua hasi baino 2 aste lehenago La Trinchera Infinita plataformetan estrenatu zen, eta konfinamendua hasi zanean, sare sozialetan eta hasi zian esaten, ze erlazioa dakan konfinamenduarekin, eta gau, ni bitartean neon zea idazten, Maspalomasen tratamendua idazten, eta nolabait naturalki baitere sartu nuen, ez? Eta agian koinzidentzia dirudi, baina azkenean agian ez hainbeste, guretzako La Trinchera Infinita eta Maspalomasen artean badago erlazio bat, ez? La Trinchera Infinitak hitz egiten zuen ateratzeko beldurrari buruz, nola beldur hori barnean sartze zaizun, aldatzeko beldurrari buruz, gaina gogoratzen naiz elkarrizketetan esaten genula, ez? Pixka bat, bazan Espainian gertatutako zerbaiten islada, ez? Baina baita ere bazuen dimentsio metaforiko bat, ez? Eta nolabait hitz egiten zuen edozeinek izan dezaken, aldatzeko izan dezaken beldurrari buruz, eta hori izan daiteke lana uzteko beldurra, zure bikotea uzteko beldurra, edo armairutikan ateratzeko beldurra, ez? Horrela esplikatzen genuen. Eta orduan nolabait Maspalomas bada, La Trinchera Infinitak simbolizatzen zuen horren aplikazio erreal bat, ez? Eta nolabait konfinamendua hor sartzea modu naturalean sortatu zen, ez? Azkenean, egia da guk ikusten dugun armairua Vicenterena dela, baina baita ere egia da azkenean pertsonaia bakoitzak baduela bere armairu propioa, ez? Nik hasieratik argi izan nun gidoia nahi nuela Vicenteren ikuspuntutik kontatzea, hau da, guk ikusten dugun guztia da Vicentek ikusten duena, pixkat La Trinchera Infinitan bezala, ze Trinchera Infinitan ikusten dugun guztia Higinio protagonistak ikusten duena da. Eta nolabait ikuspuntu horretan ere,
karo, bestei buruz ikusten dugun hori da, beraiek erakusten dutena, ez? Eta nolabait, orduan batzuetan somatzen dezu agian atzetik gehiago egon daitekela, ez? Askoko galdetzen digute adibidez. Bai, Xanti bere gilakideak zerbait sentitzen du edo ez du sentitzen Vicenterekiko, batzuek laguntasun bat ikusten dute bakarrik, baina beste batzuek esate dute, nik uste badagoela zerbait, eta hori azkenean berak hilobira eramango duen sekretua izango da, ez? Badagoen edo ez dagoen. Baina alabaren kasuan adibidez bai ikusten degula batez ere pelikularen momentu batetik aurrera nola berak ere bere armairu propioa baduen, ez du bere semearekin bere aitaren existentzia komentatu, ez besteekin ere. Orduan nolabait ikusten dugu badaukala baita ere armairu bat, ez? Baina gure kasuan bakarrik Vicenteren erakusten dugu, hala ere amaiera aldera pandemia sartzen danean eta konfinamendua sartzen danean nolabait aigea baita ere esaten, orain hemen errealitate bat sortzen da non guztiok konfinatu egingo gaituen, eta bada baita ere konfinamendu psikologiko horren metafora bat, edo agian ez hainbeste, konfinamendu fisiko bat dagoenean baita ere azkenean konfinamendu psikologiko bat ere garatzen da, ez? Eta bueno, bai, hor idatzi nun, gero dirulaguntza eman ziguten, idatzi nun, enroiatzen nahi naiz, ez? Dirulaguntza bat eman ziguten, zorionez, eta lehendabiziko bertsio bat idatzi nun, 60 piko horrikoa, guretzako berri ona, ze normalean beti gidoiak egiten ditugu luzeagoak, eta gero pelikulak, Trintxera Infinetan kasuan batez ere oso luze gehatu zitzaigun, ez? Normalean, gidoi batean esaten dute orri bat, minutu bat, baina gure kasuan gehiago izaten da. Eta orduan ikusi genuenean 60 piko horri esan genuen, ze ondo, behingoz pelikula motz bat egingo dugu. Baina, gero, lehendabiziko bertsio horrek jazuen ikuste dut, azkeneko bertsioan dauden elementu gehienak. Agian ez egon erabat garatua Vicentek Grinderrean Iñakirekin zituen elkarrizketak, bat zeuden gauz, amaiera desberdina zan, ilunagoa zan, motzagoa zan, niko esango nuke, bat zeuden desberdintasun batzuk, ez? Eta gero bai dialogoak eta pertsonaiak agian ez zeuden horren beste sakonduak, baina oinarrian berdina zan. Eta orduan gero, lehendabiziko bertsioa idatzi eta gero, ikusten dezutenez, filma dago idatzia gazteleraz, nik gehiago idazten dut gazteleraz, baina gero ere gertatzen dena da, lantaldean jende askok ez dakiela euskeraz. Orduan, askotan igual uzten ditugu zeak, nola esaten da, narrazioak gazteleraz, ekipo guztiak ulertu dezan, eta gero dialogoak euskeraz, ez? Zer esan barrun gehiago? Bai, orduan, gero sartu ginen Cristobal Valenciaga proiektuan, Markorekin, eta 2023 arte ja enitzan berriro ere gidoian sartu, ez? Osea, idatzi izan lehendabiziko bertsioa 2020an eta gero 2023an, 3 urte beranduago, hasi nintzen berriro ere horretan lanean, Jon eta Aitor Markorekin zeuden bitartean. Eta horri izan zen prozesu pixka bat, ez dakit gogorra esan, baina prueba error asko egon zian. Ikusten nun, nahi nuela nolabait historioa hazi, baina nera berean probatzen ditun gauza asko arrazoi batengatik edo besteangatik atzera botatzen ditun. Orduan zan denbora guztian gauza batekin, ideia batekin emozionatu eta ondo hau sartuko dut eta gero osotasunean irakurri eta ez honek ez du funtzionatzen, ez? Eta probatu zian gauza desberdinak, ez? Adibidez, Esteban zela ofean dagoen pertsonaia bat da Vicentek pelikula hasieran utzi duen bikotea,
nolabait agertzen zen residentzian, eta egiten zion bisita bat, eta nolabait Vicente ja ordurako armeiruan zegoen berriz, eta violentatu egiten zen, lotxatu egiten zen, eta egoera interesgarri bat zegoen, baina nera berean ikuslearentzako zuk ja estena hori sartzen badezu, nolabait ikusleak erantzunak behar ditu, ez? Zergatik handago hau hemen, zer gertatzen zaio gero, nolakoa zan behaien erlazioa, hasten da, beraien atentzioa asko zabaltzen da, ez? Eta guk behar genuen gure atentzioa kontrolatuta euki, ez? Zer da, Gero, hau da adibidez eskaleta. Guk normalean idazten degunean, lehendabizi, hau teorian da, ez? Lehendabizi egiten duzu eskaleta, gero tratamendua, eta gero gidoia. Baina gero errealitatean edo behintzat gure errealitatean faseak nahastu egiten dira. Adibidez igual hasi zaitezke eskaleta bat garatzen, iristen zea ezakit, horiak amaitzen den punturaino, ez, dala maspalomaseko zatia, eta gero igual ezakizu jarraitzen momentu horretan. Orduan hasten zea, behintzat hasiko naiz hau garatzen, ez? Eta iristen zea horreaino, eta gero bazoaz pixkanaka beste guztia garatzen, ez? Igual tratamendua, baina gero salto egiten duzu dialogetara, eta ja gidoiaren zati bat idazten duzu. Pixkat kaotiko alde hortatik ez daukagu oso disiplina argia, ez? Etxoin, utzi, momentu bat. Eskaletaren inguruan, bai oso interesgarria da niretzako behintzat, pelikula bat idazten ari naizenean, eskaletatzen ditut beste pelikula batzuk. Adibidez, pelikula honentzako hartu nuen, normalean da zer intuitiboa, eta nik esan nuen, eskaletatuko dut alguien voló sobre el nido del cuco. Orduan, ikusten duzu pelikula eta bazoaz apuntatzen sekuentzi bakoitza. Eta gero analizatu egiten duzu, beida, hemen dago giro bat, hemen dago egiten du, edo ez, pixka bat sakontzen duzu egitura horretan, ez? Dala gutxi gora bera hau, ez? Esan gutxi gora bera formaldetik azkenean dia puntu horiek, ez? Eta netzako hori oso interesgarria izaten da, ez? Batzutan horrek, prozesu horrek ere pentsa arazten dizu asko zure gidoian eta nondikan nora eraman nahi dezun historia, ez? Urrengoa. Gero, hau beranduago egin genuen zer izan zan, Aitorrekin batera, gidoia idazten dugunean, nik kasu honetan bakarrik idatzi nuen, baina gero bai egontzela beti egiten dugu konklabea deitzen dioguna, ez? Dala nolabait tokiren batean elkartu, batzuetan Arantzazun izan da, kasu honetan Arantzazu ez genuen tokia proposa bezala ikusi eta Garainoren baserrian elkartu ginen. Eta nolabait dagoen azken bertsioa edo mai gainean jartzen dugu eta sakondu egiten dugu, igual 2-3 egunetan, ez, ikusi pixka bat aber zer funtzionatzen duen, baina hori izaten da ja amaiera aldera, ez? Hori izaten da inkluso preprodukzioan gaudenean. Ja, ari garenean prestatzen pelikula, ari garenean ja, erabakiak hartzen aktoriak, eta inkluso ez dakit hau noiz izan zen, baina igual esan leke 6 astelenago dolako zerbait. Hartzen dituzu 3 bat egun, eta, segunda zelakoan proiektua, Barentziagakin ustot aste bete onginala, ez? Aste bete bateo, bai. Ara begiratu du ze jon dagoan, baina, ez du hitz egin nahi. Gainea Balentziagan izan zala Arantzazun. Orduan, hau da berez? Hau berez, pixkat planifikatzen hasi ginean, baita ere nolabait planifikazioa egin nahi duzu gidoiarekin lotuta, ez? Orduan, hasten zea, baita ere pixka bat memoriatik eta ateatzen dituzun gauza batzuk zian gogoetak, ez? Hori, adibidez, gero gainea nolabait vigente jarraitu dituzten gauzak, ez? Hor jartzen zuen, ez? Residencia, ez? Metafora de la sociedad que lo homogeneiza todo, el sistema opera de tal manera que tú vas a ser el primero en rechazarte a ti mismo. Pixka bat, hor kontzeptuak zeuden kontzeptuak, ez? Lotura gehiagirik gabe, baina buruan genitunak, ez? Eta gero ja, gidoiarekin lotuta
junginan pixka bat analizatzen residentzian sartzen danetik, bueno, bazegoen Maspalomasen zatia, ez? Dinamismo jarri dugu hor, beste kontzeptu bat ere bai inmersioa zan, ez? Guretzako Maspalomasen zatia zan batez ere inmersio bat eta bai planifikazio aldetik, plano asko pertsonaiaren atzetik, jarraituz eta abar, soinu aldetik eta inmersio horretan sartu nahi genuen ikuslea, ez? Eta hortikan aurrera, ja beste zati guztiak zian oso Vicenteren psikologiarekin oso lotuta, ez? Orduan banatzen genituen. Hau da, errepaso bat, gidoiarena oso notortze zaiguna baita gidoi teknikoa egiteko zati bakoitzean pixkat zuk esan duzu moduan Vicenterekin bagoaz, ze nahi dugun transmitiu. Vicente zela sentitzen da momentu horretan, hor gorriz jarrita dagona, ez da, pikimat horrek esaten du gutxi gora bera momentu hortan zer esan, eta pista bat jakiteko, igual kontatuko dugu planoa era honetan, edo ez duzula beti jarraitzen, baina azkenin da referentzia. Bai, eta kasu batzuetan agian gero formarekin gehiago lotzen dugu, beste batzuetan ezain beste, ez? Baina nor adibidez, hasiera, bai residentziaren hasiera guretzako oso garrantzitsua zan, zen hor bazegoen arrisku bat, pelikula pixka bat gelditzeko geldirik bezala, ez? Eta bai nahi genuen lehendabiziko eguneko gelditasun hori, baina nolabait gidoian agertzen zan, zer zan, urrengo goizean behar genuen nolabait erritmoa, ez? Eta ikusi nola, ez erritmoaren gatik, baizik eta azkenian pertsonaia honi dana pasatzen zaio gainetik, eta ez dauka denborarik nolabait bere realitatean edo posizionatzeko, ez? Ez du haindikan erabaki esango duen edo ez homosexuala den, baina ja guztiek ez, batzuek ja hitz egiten diote heterosexuala izango baliz bezala, berak ez du ezer esan, baina dana oso repentinoa da eta ez du ezer esaten, ez? Dago pixka bat blokeatuta bezala, eta orduan erritmoa basaiadore hori edo nolabait irudikatu nahi genuen, eta hori musikaren laguntzarekin eta planifikazioaren laguntzarekin hor badago lehendabiziko goizeko sekuentzi sorta bat musikarekin lagunduta pixka bat hori transmititzen zuena, ez? Hor argi genuen, gero beste momentu batzuetan agian ez zegoen horren argi bere psikologiak nola eragin zezakeen planifikazioan, baina denbora guztian oso presente genuen evoluzio hori, ez? Pesatzen gaurrengoa, Ibornea. Erreferentziak. Bai. Bale, ez digu denborarik ematen. Bale. Bueno, erreferentziak, bai. Jarriko ditugu argazki batzuk, normalean, ni gidoia idazten nahonean, eta, gidoia idazten ez badet, baita ere zuzendaritzarako, eta guztiok egiten degula, beti naho argazkiak eta kuadroak hartzen, ez? Eta batzuk agian erlazio estetiko zuzenagoa daukate egiten degunarekin, beste batzuk agian historiorako ideiak ematen dizkizu, ez? Orduan, hemen hartu ditugu batzuk, baina, arrazoi desberdinengatik, ez? Ni banoa, batzuetan ez dakizu gero erabiliko dezun edo ez, ez? Baina batzuetan hasten zea igual, bai pentsatuz, behar ditut, lokalizazio honetako argazkiak edo irudiak edo kuadroak edo gizon biluziak edo behar ditut, bazoaz pixka bat kontzeptuak edo zure buruan dituzun kontzeptu horiek nolabait argazkietara eta irudietara eramaten, hori bilatzen, eta gero agian batzuk erabili ditzakezu, beste batzuk ez, baina hor daude, ez? Orduan, guk hauetaz gain, karpeta pilo bat ditugu, ez? Baina hartu ditugu batzuk. Adibidez, kasu honetan, zein ez? Lucian Freud, eso? Venga, Lucian Freud. Hau ez da guk erabili degula gero gure pelikulan, baina bai nolabait gure kontatzen ari gean historiarekiko ia posizio batean jartzen gaitu, ez? Nola erakutsi nahi ditugu gorputzak, ez? Ez da gero erreferentzia estetiko bat, baina bai ikuste dituzula gorputz batzuk ez diala perfektuak, ez? Oso postura desberdinetan eta abar, eta nolabait, zuk zure historiarekiko edo daukazun bizio horretan edo laguntzen dizu, ez? Kasu honetan zerbait ambiguagoa da, ez?
Gero badaude beste gauza batzuk, agian gure pelikularekin edo, batez ere kasu honetan Martin Parr, hondartzarekin eta oso lotuta dago, bere koloreak eta abar, interesgarriak egiten zitzaizkigun, ez? Gure, hor Ramon, Vicente daudenian, bueno, oso egoera kostumbristak, ez, batzuetan, beste batzuetan oso pertsona desberdinak, ez, eta hori interesatzen zitzaizkigun. Adibidez, Tom Bianchik ditun polaroidak asko interesatzen zitzaizkigun, hauek ez dira polaroidak, baina hauek bai, ez? Eta hemen hau batez ere Javirentzako, koloreentzako eta oso interesgarria izan zen, Javi Agirrerentzako, ez? Ze guk karpeta hauek danak pasatzen dizkiogu bai Javiri eta bai Mikel arte zuzendariari, ez? Hau izan zen bastante importante Javirentzat hartzeko referentzia hondartzako estenentzat, bueno, Maspalomosentzat. Bai, orduan, kasu honetan, adibidez, bai referentzia horrek erlazio gehiago izan zuen zearekin, ez? Estetikarekin. Gero adibidez, badago baitere, bueno, Luis SH dala Instagramen topatu nun, eta da Kanarietako argazkilari bada, eta beti egiten ditu gizon biluziak, ez? Hondartzan, eta, karo, Kanarietan izan da, askotan, referentziak biltzen dituzu, batzutan igual jakin gabe gero erabiliko dezun edo ez, ez? Hauek adibidez ez daukate lotura gehiagirik, baina hauek ja pixka bat bai, ez? Bueno, hor gehatzen dira karpeta batean. Hau bai, ez? Hau adibidez, izan zen referentzitako bat pelikularen hasierarako. Bai. Gero adibidez hor gero badaukagu Josigo, Donostikoa da, ezagutuko dezute. Ez, Josigo baina lehenago jarri, Raymond Depardon berez hasi ginen ikusten, ze baditu residentzi batean argazki edo reportaje oso interesgarri bat, oso residentzia desoladorea da, gure ez da horrelakoa, baina biltzen zen itun, ez, eta gero topatze dituzu bere beste argazki batzuk, eta dibezkuntzaitez bera, azkenekora. Adibidez, gizon hauek, niri, ez dakizu noiz ikusi dezun argazki hau, baina segituan nik pentsatzen nun, nola ikusiko lituzke gizon hauek Vicentek, ez? Edo jarri bestea, urrengoa, edo gizon hauek Vicentek, eta hor hasi nintzen imaginatzen bere maikideak, ez? Nola bai Santi eta bai bere maikideak gozaltzen ari danean, ez? Eta imaginatzen nuen berarentzako violentoa izan zitekeela edo hostila izan zitekeela, ez? Hauekin pare-parean topatzea, ez? Gainea ikusitan nondik datorren bera, orduan horrek nolabait historiarekiko baita ere ideia bat ematen dizu, ez? Edo Josigoren kasuan bai bere argazkiak arratsalde horiek edo bai zegoen arratsalde bat hor historioan Vicente Alkandorak probatzen ari danean eta interesatzen zitzaigun hori referentzia bezala, bere hondartzako argazki guztiak, batez ere koloreak edo. Eta argazkiatek inspiratu zigun estena bat. Bai. Hauxe. Hau, pixkate plagiatu egin genuen, nolabait esateko. Nei argazki hau asko gustatu zitzaidan, ze gogorarazten zidan pixka bat itsasoa, ez? Nolabait itsasoaren edo uraren olatuak, ez? Eta gero lur hori edo zoru hori, ez? Gurrezkoa ziurrenik, edo igual baldosa bada, baina marroi horrek, ez? Nolabait area ere gogorarazten zidan. Orduan, pentsatu non agian momentu batean interesgarria zitekeela horrelako zeozer pelikulan egitea, ez? Hau literal, Javi Agirrekin prestatzen ari ginean, argazkia ikusten genuen. Hau zela da argazkia. Bai. Eta guazen hau, nahi zuen moan egitea. Bai, eta hemen adibidez, gero sartu zan, Nei Maspalomasera juten naizenean, normalean igual hondartzara noanean askotan zapatilla batzuk erabiltzen ditut, ja oso zaharrak daudenak eta gero ez ditut erabiltzen, baina gero Donostian noizbait jarri naizenean, naiz eta hilabeteak pasa izan, area eukitzen jarraitzen dute, ez? Eta nolabait kontzeptu horrekin sortu genuen
sekuentzia, ez? Da sekuentzia bat igual gehiago kontemplatiboa, simbolikoa izan daiteke baita ere zentzu batean, ze hor badago, berak azkenean, hemen dago nolabait bere armairua eraikitzen, ez? Bera ari da, ordurako bronka bota dio Iñakiri, bere ausiliarrari, oain esan behar dio psikologari nahi dula ausiliarra aldatzea, nolabait da bere armairua eraikitzen, ez? Eta hor ikusten dugu nola area erortzen zaion eta beak ezabatu egiten du hankarekin, ez? Orduan, bai. Ez, hori. Eta baita ere, hori izan modu bat, argazki hori edo modu bat edo Maspalomas berriro ere ebokatzeko, ez? Nolabait ikuslearen buruan edo berriro ere Maspalomas ekartzeko, ez? Maspalomas erakutsi gabe. Eta gero baita referentzia dut pelionak. Igual kasu honetan beste pelikula batzu aurrian, gure beste pelikula batzuen artean, baina referentzia gutxi gogoratzen ditut, baina badaude. Bai. Adibidez, beste batzuk ere baude, baina hor dago el agente topo, kontutan hartu zala pixkat, ez? Bai, kasu honetan gehiago zan, ez dakite el agente topo ikusi dezuten dokumentala da, baina, zeuden egoerak edo, askotan hartzen dituzu pantailazoak, ez? Jakin gabe gero erabiliko dezun edo ez, baina egoerak, gero beste bat jarrerak, oso importantea batez ere Maspalomasen satirako zan el desconocido del lago. Bai, el desconocido del lago batez ere hasierako dunetako sekuentzia horrentzako oso garrantzitsua izan zen. De hecho, estena bat kalkatu egin genuen. Bai. Kalkatu, bai, nahiko. More or less. Bueno, vamos a darnos un poco de mérito. Claro. Hauxe, venga. Bai. Begira, ya incluso guken kuadreak eta denak egiten nola pixkat. Eta hau ere pixkat. Eta hau ere antzekoa zen. Hau ere, etxean gaude eta jantzakeko. Baina, berak ere kalkatuko zuen, baitetik igual. Edo ez. Ez dakigu. Vale, baina hau da batez ere Maspalomaseko giroa eta Cruisinarena, eta ez? Eta gero hori izan ere, el desconocido del lago ikusi ez badezute baita ere, Cruisin, da, Frantziako laku batean, ondartza batean, eta Cruisina egiten da ondartza bada, ondartza gehi batean. Orduan, zeuden... Eta hau sabeiz, pikimat, zera tabernak, eta gero pikimat adin desberdineko jendean, ligoteoa edo, eta gero beste batzuk, After Sun adibidez, baita Luk aldetik, oporrak, kostan, filmikoa, hori behar izan zen pixka referente moduan. 35 milimetroak. Horrengo dugu? Venga. A ver, Kastina eta ensaioa. Kastina, Jose Ramon, hemen daukagu. Hortxe dagoela, Jose Ramon. Jose Mari komentatu, hau seguramente, asko komentatu dugu hau, eta igual batzuk entzun daukiko zuen, baina Jose Mari komentatu zigunean Jon Xabi eta Iruroi hemen aizala idazten, aizala aldi berien pentsatzen Jose Ramon izan zitekela Vicente on bat. Eta nahiko unanimidade egun zan leike, baina guazen pixkat hitz egitea behakin, eta orduan 2023an, zan hori? Bai, zuek marko grabatzen nahi zinatenean. Lehenengo zita o enkontrua izan zen Jose Ramon, Xabi produktorea eta Jose Main artean. Bai, pelikula rodatzen hasi, baina urte bete lehenago. Orduan Jose Ramonek, alde batetik, eskerrik asko interesagatik, baina lehenengo gauza esan behar dizuet, prensa etzai gustatzen egitea. Ez urduri jartzen naiz, eta nahiago betez egin, eta guztiz ulertu genuen. Inkluso komentatu zen kontratuan jartzea hasieratik. Komeni bada, ez dagoela arazorik, ez? Baina zuk adibidez itxurenez ikusi zenun Jose Ramon hain urduri edo kontu honekin etzeniola esan, pelikula nola hasten zen. Bai, nola hasten zen, ez genuen hitz egin genuen pixkat historiari buruz, baina ez ginen sartu sexuaren garrantzian edo ez ginen sartu. Orduan Jose Ramone jaso zuen urrengo gunean email bat, Jose Marina, esaten, Jose Ramon, kaixo, hemen bialtizuk idoia, gauza baldo uniko atzuz nizun esan, baina daude estena batzuk, agian hitz egingo dugu, ez? Eta Jose Ramonek
Jose Ramon zuk zuzendu, ondo bagaitza. Erantzun zuen, handik denbora gutxira, esaten gidoia asko gustatzen zait, gai ikusten nahi zago egiteko, emozionatzen hau gainera, baina, ¿qué hay de lo otro? Incluso beak, prensa horreko esaten duen momentu esan zuen, baina zazpi estena partez 3 ezin dira izan. Ez, eta, bueno, hor ja hasi izan pixkat, denbora eskatu zigun pentsatzeko, etxean ere konsultatzeko, etxean emaztiekin da hitz egiten, eta emaztiak esate zizunatik edo, zu jakingo ezu, zei esun, jubilatuta zaude, ze behar daukazu, baina aldi berean, txuran ez, bazukan grina hori edo egiteko, zorionez. Denbora bat hartu zuen, pentsatzeko, hilabete bat, esango zen hilabete tardi, eta gero esan zigun azkenean baietz. Eta baita denbora bat zegoenez, urte bete gutxi gora berako denbora zegoenez, beak ere, denbora okiko zuela barneatzeko testua eta personajean sartzeko. Bai, baina sexuarena zeon denbora guztian airean bezala. Osea, ze esaten genuen, hitz egingo dugu, negoziatuko dugu, azkenean zuk ez dezuin behar ez dezu, osea, nahi ez dezun ezer, noski, baina eraberean esaten genion guretzako sexua pelikula honetan oso garrantzitsua zela. Eta esan behar da, beak ez dula inoiz, esan ez nik hau ingoet, baina gutxio gartzen baduzu, ulertu zuen, guztiz gertatzean da aldi berian. Baina etzeon oaindikan zehaztuta. Osea, etzeon, guk esaten genion, bai, iritsiko da momentua, koordinatzaile, intimidade koordinatzaileak sartuko ditugu, eta baina zeon dana irean, ordu normala da, zuk horrekin ere zinegon bat eukitzea. Bai, eta, hor, goatzen Jose Ramonek esaten zigula, baina esan nire adineko baten bat, sartzen dana olako pelikula baten, eta olako hainbeste estena, biluzik ageriana, sexua ukitzen, esan adineko bat. Eta gu pixka, Jose Ramon, bai, badaude, baina azte zine pentsatzen da, ez zeuden hainbeste. Orduan... Baina batzuk bai, Batzuk bat zeuden, baina arrazoia zeukan hor. Orduan, pixka, hola, ez daitu, hola bain, eta zorionez hartu zian intimitate koordinatzaileak deitzen diana, Lucia eta Tabata, hori, asko jakingo ezue, baina, guretzat zen lehenengo aldia, gauz hauekin lanean, figura horiekin lanean, mitxu movimenduaren ondoren sortutako figurak dira, bikimat zaintzeko alde batetik errespetatzeko aktorea, eta zaintzeko pixkat denak berdina ulertzen duten eta zubilanak egiteko, ez? Azkenean, sexu estenak, akziozko estena bezala koordinatu egin behar dira, jakin behar duzu, hemendik helduko diot, edo atzetik helduko diot, nola egingo dugu, hori aktoreak behar du jakin, ez? Bestela, goatzen iz, Valenciagako aktore batek esate zigula, ingelesa batek esate zigun. Ez que, niri serie baten, zuzendari batek esan zidan, venga, y ahora vais y os liáis. Pero ¿cómo quieres que hacer esto? No, os liáis, pues como te liarías con una persona. Eta, claro, hori oso momentu violentuak dira, ez? Eta orduan, Luziari eta Tabatei esker, hor egon zen, zubi bat eraik izan. Sartuko gara hurrengo puntu baten ikustea, pixkarte funtzionamentua, baina beraiek hitz egin zuten gurekin, zer nahi dezuekin, nola nahi dezue kontatu. Vale, apuntatu zuten, Jose Ramonekin hitz egin zuten, Jose Ramoneri azaldu zioten zer nahi genuen, eta hori dokumentu baten jarri izan. Eta dokumentu horretan zegoena, amisa, ez? Orduan, incluso baliagarri izan zen, momentu batzutan, rodajean, zalantzan bateo sortzen bazan, baina zer adostu genuen hemen. Eta, nola baito lasaitasun batek. Ja horrekin hasi zela zegatik ez dezu erakusten. Eta ja... nik nire ordenauka, dako Jose Mare. Zertarako itzuli behartzea gero. Nik ensaioa nahi dut, lehenengo horri. Orduan ez luzatu egin beste bain intimidadean, beste atalekoa kontatzen naizea. Luzatu. Luzatu difusa iza. Venga, kaso ingo izut, vale? Venga, hala, improvisation, venga. Vale, hau da, Luziak eta Tabatak pixkat nola antolatzuten gauza, ez? Preprodukzioan egoteza beraiekin, esan duguna egiten dute dokumentu baten jaso,
Eta gero dator ensaio garaia. Eta ensaio garaian, ensaiatzen dugun moduan, beste estena aktuatuak elkarrizketaekin daula, hemen ensaiatzen duzu, pinimat nola izangoan sexu estena. Orduan, etortzen dira beraiek, eta lehenengo gauza egite dutena da, ekartzen dituzte Jose Ramonekin batea zeuden beste aktore batzuk aktore pornoak ziren, arrazoi badauka horrek, eta da, nahi duzula bermatu gero estena, ustot Ander Sistiagan ideia izan zela, Hotel Morena izgoatzen, baina nahi duzu bermatu, horiek gero ondo ingo dutela estena. Jartzen bauzu berzein, igual estenan larritu egin daiteke. Edo urduri jarri, edo orduan, hor ikuste jozun hainbat estena horietan, pelikulan, aktoriek ekarri zian, ensaiatu egin zan, Tabata eta Luziakin, zela zan hasiera Josemari gintazu. Ez, esaten zuten, jarri zutik, ez? Jarri zutik, eta hasi zuen gorputza ikutzen, ez? Hola, zan, ez, Jose Ramon? Hasi zuen gorputza sentitzen, ukitzen, eta baldin badago zatirik edo eroso ez zaudetena, edo ukitzea gustatuko ez litzaizuekena, esan, ez? Empezamos por la cabeza, muy bien, seguimos tal, ez pixkatu lazan, ez? Eta baitetzen bera, eta horrekin ja, pitimat, lasaitu... Eta galdetzen zuten, ¿hay alguna zona donde que no te sientes cómodo si te tocan? Eta hori, ez? Hori da. Eta, hor ja... Noski guk ja esan da genuen ez genula nahi sexu estena horietan ez genula nahi genitalak erakutsi. Osea, hori bai argi utzi genuen, orduan horrez dira sartzen, baina beste hala ere gorputzean egon daitezken beste zonalde batzuk ez den nahi, hau ukitzea edo ez den nahi, ez dakiz zer, ez? Baina, dena ondo iruditu zitzaien. Vale, eta orduan, azkenean, gero hori dana koordinatzen duzu, baina gero grabaketa, filmaketa. Kasu honetan, filmaketan ez dia musuak ematen da hori, orduan horbe dago... Ensaioan. Ensaioan markatu. Orduan hor badago incertidumbre bat, zela joango da, eta bestia, eta beraiek etortzen dira baita egun horietan, egun berezi horietan, eta dena oso ondo guantzan, esan. Jose Ramoneri, kanpotik begiratuta bentzeta asko lagundu ziren, guri ere bai, ze asko lasaitu gintuen. Guk genukan esperientzia bakarrentakoa zen, La Trinchera Infinitan zeuden sexu estena batzutan, eta hori izan zen, de aquella manera, ez? Eta, esan, beste noizbait baldin baukagu beharra, dudabarik deituko diegu, ze oso ondo zen behira. Pixkat ikustearen, hauek, kokillak edo ditzezianak. Oiek ziren, jartzezian gauza batzuk genitaletan, aktoreak edo pixkat sentitzeko seguruago, ez? Lasaiago. Hau da, momentu baten ikutu behar badiezkiote genitalak, badakigu ez diala ikutzen ari genitalak, ari diala pixkat. Eta horrek ematen du ez dela importantea printzipioz, baina oso importantea da. Giro bat sortzen du, ez? Lasaitasun bat. Azkenien zea delikau dialako, ez? Edo hemen daukasun tanga edo hori edo, pixkat, hori jantzila distantzia batera ematen du biluz-biluzik zaudela, ez? Segun eta nondik hartzen dizuten. Eta gero, adibidez, kuriosidade bat, baina hemen da, ikuste dituzun honek, dia muñeko batzuk hiperartikulatuak, eta orduan beraiek aztezian txikia dira, Eta nola nahi dezue jarri orduan? Hola nahi dezue jarri, beste lantak nahi dezue jarri? Lehendabiziko bilera zunbidez izan zen, ez? Orduan, atea zituzten muñekoak, eta nola ikusten dezute hau? Nola imaginatzen dezute? Horrela, ez? Eta pixka bat, alde batetikan, balio du baitere, hori, planoan enkuadrea edo zehazteko, ez? Eta ostasun bat asko eskartzen dana. Hasieran honi buruz hitz egiten barrea teatzen zaizu, eta behik zen super serio. No, dejate txorra da. Ze nahi dezu. Ola nahi dezu, o beste ola nahi dezu. Bueno, orduan, guazena... Kastinera ensaiotara, bale? Pixka adibide jartzearen. Ensaiok nola ditugu? Aste batzuk lehenago, aktoriekin jarriko ditugu pare bat estena, bale? Kastinei buruz ez dezu ezer esango nola aukeratu genitun Nagore eta Kandido edo ez? Juan esaten nahi bazuzu. Nagore nahiko buruan genuen, baina nala ere kastin bat egin genuen, ze beste aktore bat ere probatu nahi genuen,
asko gustatu zitzaigun bestea ere bai, baina Nagorerekin behaien arteko kimika oso ona izan zen, ez, lehendabiziko momentutik. Bestearekin ere bai, baina Nagorekin bat zegoen zer gehiago gustatu zitzaiguna. Gaina behaiek aspalditik ezagutzen dira. Nik uste oso garrantzitsua izan dela pelikula honetan ere bai, Jose Ramonen lasaitasunerako azkenian ia aktore guztiak ezagutzen zituen. Batez ere pertsonaia nagusienak, ez? Bai Nagore Aranburu, bai Kepa Errasti, bai Kandoide Uranga, bai Zorione Egilor, aurretikan elkarrekin lan egindakoak zian eta gainea askorekin adiskidetasun erlazio bate bai bat zegoen. Eta Nagorerekin bereziki esango nuke. Bai. Eta Kandidoi dagokionez, azkenien sartu kastimatein genuen personaje horretarako, baina ikusi genuenean. Osea, Kandidoia bazegoen radarrean. Kandido, uste dut, egoki izan lekela. Baina kastina egin zuenean, garbia izan zen, beha izan behar zela. Ez da askotan gertatzen, baina gutxi batzen gertatzen da, eta Kandidoekin izan zen, beha xanti, seguro, ez? Hemen jarriko izu, barkatu daukan vibrazioa, baina, pixo. Hemen, hau da Ane Muñoz Michelena skripta, ensaioetan egoten da. Bai, ze azkenean ensaioetan aldaketak egiten dira, bai, askotan. Ikusi, gehienak ikusi zuela, imaginatzen dut, pelikula, gaixo dagoenean Kandido. Honek laguntzen du konfiantza ematen, bai behai, bai guri. Osea, batzuk igual ez da nahi izaten ensaiatzea enbeste freskura galduko dalakoan, baina gu guretzat beharrezkoa da. Sentitzen dugu horrela ja rodajea besterateagoa zela. Bai, gainera bizuzendari izatean behar dugu, hau itxita eraman aurretik, ez? Gero beti sortzen dira gauzak. Zaila da batzuetan baita imaginatzen espazioa imaginatzen, ez? Eta ikusten zuman, eraikitzen da momentuan, ez? Edo, jartzea Nagore da Jose Ramona momentutxoa bakarrik. Honek, honi batzen zaio baita egiten dugun gidoi irakurketa aktorekin, eta hor sortzen dira askotan, igual, Nikola esango nuke, beste era hontan usteot dala hobeto, nahi hau itzain natural egiten, eta ez da bai da horretatik normalen gauza oso interesantik atatzen dira, gero gidoia sartzen direnak, ez? Hor, bestea ez dezu jarri nahi? Zein? Gaixo bi. Esate, ze hor ikusten da, ensaioetan, ez, sekuentzia bera, baina aldaketak ikusten dira, ez, ensaioetan baitere bazoaz pixka bat gauzak sartzen. Hau da, horreko berzia, baina ja pixkat... Kamara aldatu inda, baina akzioa bera da, ez, baina nagian. Bazoaz bilatzen, ez? Nik uste, igual momentuan atea zala akzio hau agian momentu horretan sortu zen, edo agian, ez? Enez gogoratzen bazegoen, edo ez zegoen,
edo hor bertan bilatzen zoa zen, ez? Eta gero hanek apuntatzen du eta gidoian sartzen du, ez? Ondo goratzen badut, atzetik ikin dionien hola, Jose Ramone planteatu zuen, emateko buelta, ez? buelta eman, eta atzean kokotean egiteko, Bai. aitak hori egiten mentziolako, ez? Ondo gabiltza? Bai, izta? Eta gustatu zitzaegun da integratu egiten duzu. Venga, aurrera egiten dugu, vale? Venga. Orduan, bueno, rodajean... Bueno, de hecho, nik uste dut, Jose Ramonek planteatzuna zan oian sartzearena, ez da, Jose Ramon? Nik uste dut, oian sartzea ez egon gidoian eta zuk esan zenuen, zeratik ez da oian sartzen, ez? Oian, Bueno, burua sartu genuen. Bai, burua sartzen zuen, baina ez zan oian sartzen. Orduan, hemen dago puntua dala Jose Ramon eta Nil. Zein ja Nil, Jose Mari? Bueno, Nil da Jarri. Hori ez da Nil. Hori ez da Nil. Nil posible bat. Eta hau da Nil erreala. Claro, rodajean daukate behain bitxikeriak, ez da, gure rodaje honetan beti dago zerbait lehen aldiz edo egiten desuna. Eta bat izan zen, gauza askon artien bat izan zen, esan duguna, intimidade koordinatzaile, beste esan zen, txakur batekin lan egin, animalekin lan egin gara, handian lan animali asko zeuden, adibidez, baina txakur bat hainbesteko protagonismoakin, printzipioz gidoian zegoen moduan, ez. Orduan, txakurrari ikastin egin genion. Argi hau izan zen. Ze gertatzen da, eta hau, oso kurioso zen ze, txakurran entrenatzaileak esan zigun, elkartu gaitezen 2-3 astean behin, Jose Ramonekin filin bat aukitzeko, konplizidade bat, eta hori bai, txakurra etortzen da bakoitzen kasorik ezin txakurrari. Besteok. Besteok isildu. Bakarrik Jose Ramoneken behar du. Kaso, bakarrik sentitzeko behakin amistadia. Hau, bastante zaila txakurra maitagarria nian. Ze, nahi zenun momentu nian, txakurra heldu, eta Jose Mari zegoen, en plan, ez ikutu txakurra. Ez? Ikusten bat zuen, polizia total, ikusten bat nun norbait. hemen bideo bat reskatutu dugu WhatsAppeko zea batetik, eta hemen ikusten dugu Jose Ramon txakurrakin. Hau da, bueno, gure bulegua gu eta, bueno, Iruzoin. Kau, ofizina horretan esan da zeon, etzazue txakurrari etziozue kasorik egin. Bai gu eta, osea, ez gu eta ez inor. Orduan, txakurra gozan pentsatzen behar, si soy adorable, ¿por qué no me hacen ni caso? Eta, zaten dio entrenatzaileak, buelta bat intzazu, kusi jentia zela dagon. Bueno. Eta horri biltzen zen Jose Ramon bueltaka, eta beste guztiak, osea, como si no estuviese pasando nada. Hau bi astean behin edo. Hasieran astean behin igual. Bueno. Vale, venga. Urrengo pasatzen gara. Dala Maspalomaseko erraldoiak. Bueno, egun normalean, Maspalomaseko erraldoiak horrela ditzen diogu, ze handia egin genunetik, beti daukagu pelikula edo gure proiektuetan erraldoi bat, ez? Proiektu bakoitzean erraldoi bat. Adibidez, ba hori, handian guretzako erraldoia, ez, erraldoia rekreatzea, ez, eta hori nola sinesgarri egin hori zan erronka handiena, ez. Trintxera infinitan adibidez, denbora nola pasatze zan, hori beraien fisikoan ikustea, eta hor sartu zan makillajea, eta hori guretzako trintxerako erraldoia zan, ez, edo Balenciaga proiektuan, soinekoak eta bai, soinekoa batez ere, ez, jantziteria. Eta zean, Maspalomasen
zeuden guretzako bi erraldoi izan zitezkeenak. Alde batetik abestiak, karo, azkenean, Maspalomas bezalako lokalizazio batean, batez ere Maspalomaseko zatian, ez? Beharrezkoa zen, hori abestiz janztea, ez? Baina abestiak ere oso garestiak dira, orduan bilatu behartzen nolabaiteko oreka bat, ez? Baina behar genuen aurrekontua, behar eta nahi genitun abesti horiek edo izateko, ez? Gero beste momentu batzutan, sartze dituzu baita ere bibliotekako abestiak, adibidez, kuarto oskuroan daudenean, lehendabiziko kuarto oskuroan bera sartzen dela, eta saiatzen da tipo bat ukitzen, baina ez dio, retxazatu egiten duen, hor entzuten den abesti teknoa bibliotekakoa da, edo beste momentu batzutan ere bai, baina nala ere, eske ia denbora guztian dago zerbait, ez? Zerbait entzuten duzu ia denbora guztian, orduan behar dituzu eskubideak. Adibidez, zegoen drag queen bat agertzen da, abesten Big Spender, ez Big Spender jarri lehendabizi? Big Spender, baina... Hor daukazu, ez? Lehendabizikoa. Lehendabizikoa. Hau da azkenean pelikulan sartu genuena, ez? Guk ja bagenekien, berarekin bera Armani Divine deitzen da, espektakulo badakan, Fanny Goiz deituriko taberna batean, eta berarekin egin nahi genuen, ez? Eta esan genion nahi genula berak egitea ez abesti honen playbacka, baizik eta beste honena. Vale. Bai, hori, beste honena. Bai, orduan, berez gidoian abesti hau agertzen zen, gaina jakinda gero nola Vicente galtzen zuen pixka bat bere identidadea, nola baita esateko, jamura mentzutea gustatzen zitzaigun, ez? Gertatu zen, gaina egun honetan etorri ginean sorpresaz Armani Dimainek abesti entzun, ez? Abestia, ez du beti abestia. Bueno, ezagutzen dezute abestia, ez? Gauza izan zen, eskubideak eskatu genitunean, gaina hau izan daiteke, izan ditugun guri gustatzen zaigu esatea mikromofobiak, ez? Askotan hitz egiten da mikromatxismoi buruz, eta nik uste mikromofobiak ere existitzen diala. Kuriosoa izan zen, konpositorearen familiari eskubideak eskatu genizkionean, esan zuten, pixkat abestia gehiegitan erabili dela drag queenen kontekstuan. Eta nahiago zutela eskubideak ez eman. Gehatu ginen harrituta, konposatzailea, ez naiz bere izenaz gogoratzen oraintxe bertan, baina oso aktivista izan zen LGTBIQ+ kolektiboko eskubideen inguruan, gainera abesti hau berez originalki La Jaula de las Locas musikalerako konposatu zen, berez tematikako, gero Una Jaula de Grillos zintzuten baitere pelikula. Orduan, gehatu ginen deskolokatuta. Así que azkenean ezin izan genuen erabili. Nik uste eta azkenean igual Big Spender, justo grabatzen egon ginen egun horretan Big Spender kantatu zuen, asko gustatu zitzaigun ere bai, eta azkenean hori erabili genuen. Batzutan gertatzen da, gero igual alternatiba, incluso, hobeto gelditu daitekela, edo ez dakitzu inoz, baina gertatu zitzaigun baita Cruising Barreko zea bat. Bai, hor iktusa duen sekuentzia horretan, entzuten den abestia berezetzan guk nahi genuena hasiera batean. Guk beste bat genuen Dom Dolaren abesti bat, ez daukagu horrez. Ez daukagu, baina gaina rodajean jartzen genuen, eta jendea zegoen, ze ondo abestia, ez dakit zer, rodaje amaierako afarian jarri zuten ere bai, eta oso ondo zegoen abestia. Eta gertatu zitzaigun, egontzala, hau dana aholkulari batekin egiten dugu. Badaude aholkulariak, nolabait, alde batetikan abestien eskubidea gestionatze dituzte, baina baita ere proposatzen dizkizu du abestiak, ez?
eta orduan zeukaten eskubideak ia itxita, baina eskubideak partekatzen zian, ez dakit zenbat pertsonen artean, eta 6% zekan pertsona bat etzan agertzen. Eta guri iten zitzaigun increíble. Osea, 21. mendean pertsona bat ez agertzea, osea, inorrek etzekien nuntzegon, bazekiten Australian galduta omentzegola, baina etzan agertu, eta aholkularia mugituzun, osea, alizantzun guztia, ez? Eta gehatu ginen eskubiderik gabe horregatik, etzalako agertu pertsona hori. Pasatzen beste erraldoira? Bai. Kastineko erraldoira. Bai, beste erraldoia guretzako zen figurazioa pelikula honetan. Ze azkenean figurazioa paisaiaren puntu garrantzitsu bat zen. Bai Maspalomasen eta baita ere residentzian. Behar genuen figurazio asko, sekuentzia batzuetan, eta figurazio sinesgarria, ez? Orduan, bueno, bai figurazioa Maspalomasen hilabeteak lehenago hasi ginen ja bilaketa bat egiten, han kartelak jartzen, bai, Kevin, gero aktore moduan agertzen da pelikulan tabernan, taberna bueno, Maspalomasen badago momentu bat Ramon eta Vicente ari diala bi gazterekin hitz egiten, eta horietako bat Kevin da, eta intzun bilaketa bat. Gauza zaila da batzuetan, ze, karo, jendeak esate dizu, bai, agertuko naiz, baina, karo, Maspalomas da un lugar de paso, eta asko, hori, igual daude oporretan, edo gero alde egiten dute, edo, orduan, jende asko gero agian etzeon, ez? Halere junginan izten, ez? Batzuk, bueno, galdetzen genien, ea esperientzia zuten, nolabaiteko esperientzia zuten, batzuk aktore pornoan lan egindakoak bat zeuden, beste batzuk gero galdetzen genien ea arazoa zuten biluzik agertzearekin, edo bakarrikan atzekaldea ipurdia erakutsi nahi zuten, edo ez errez. Zerrenda honetan, izen pila bat, aurpegiekin, eta gero batzuk bideoa baita, eta hor, puedo salir desnudo integral. Puedo salir desnudo integral, pues, honek bai, baina beste atzuk igual... Puedo salir desnudo solo parcialmente, desnudo trasero, sin rostro. Hori da. Eta egia esan oso ondo tortzan, ze da jende, askotan da, ondartzako estenan, jendea galetzen digota. Jende guzti hori zuena da, bai, eta honena da, egiten ari diela, eguneo egiten dutena. Osea, ez diela extra profesionalak edo, baizik eta jende bat hor zegoena oporretan, batzuk ez, joan imzian, bai, esan dumena Josimarik, porque ez de paso, baina bestela hori eta hori nabaritzen da. Behik ere zeuden tensio hori gabe, bere kontu horretala, ez? Bai. Pasatzen gara. Zeo zer gehiago? Pasatzen gara orain, lokalizaziotara. Erraldoiak esate detenean da guretzako diala inegociableak, ez? Osea, guretzako argi zeon diruan unbaiten gastatu behar bat zan, adibidez, figurazioan zala. Eta figurazioa garestia da. Azkenean pertsona horietako bakoitza ere ordaindu behar diozu. Soldatak ez dira altuak, baina hasi biderkatzen eta diru asko da. Baina posi gaude, pelikulan, askotan nabaritzen duzu limitazio bat, gabezia bat. Pelikulan nik ustot nahiko, osea, jendetxu ikusten dela, eta horrekin posi gaude. Lokalizazioi dagokionez, bidaia asko egin dira Maspalomasea, askotan da nik, ni sartu nintzen, 2008 maiatzean, Maspalomas ezagutzen, nik ez duen ezagutzen. Joate zara, ikusten zoaz, eta gero pixkanaka urrengo bidaietan dator ekipoetako buru desberdinak, ez? Eta hor, askotan, egiten duguna da, argazkiak atera, antzerki moduko bat eginaz, alternatiba desberdinekin lokalizaziotan, gero, argazki horiek etxian lasai zaudenean begiratzeko eta ikusteko, pues, cuál te entra mejor, qué localización está mejor, o cuál es más, pues eso, limitado o tal, ez? Eta, orain erakutsiko dizugu adibide batzuk, baina guk ez dakigula marrazten, storyboardetarako, eta ez dakigu oso gizki marrazten dugu, eta ez dakigu oso ondo manejatzen, hori, argazkiak ateratzea, Jabik ateratzen dizkigu argazkiak, oso importanteak dira, ez? Adibidez,
esan behar dugu zat, bidai batian oso importante izan zen baita abuztuen egin genuena Jose Ramon etortzea. Jose Ramonek ez zuen ezagutzen Maspalomas, eta komentatu giren, torre zaitez, eta ezagutu zazu hau, ikusi zazu, eta nik usteot behantzako oso lagungarri izan zela ulertzeko ze pelikula nahi zen kontatu, ez. Hemen adibide batzu jartzearen, hemen dago. Hau da, grabatu genuen, hemen lehenengo enkontrua, lehenengo kruisin barra ikusten denean, bera sartzen dela eta gizon batek ez etzaten dionean. Hau edia argazkiak atatzen dianak, leku honetan. Bueno, tal, retxasatzen dut, eta noa. Ez? Baina, ez zuen konbentzien oso plano bezala zan, ez? Orduan egin genuen, hemen digatoz, beste aldetik, eta hau daia gutxi gora bera izango dena, ez? Hemen sartzen da, eta ikusten du beste pertsona hori, tal, eta batzutan... Kasu horretan, oaindikan beste pertsona zan juten zana, eta azkenian erabaki genuen obezala Jose Ramon jutea. Batzutan berehala ikusten duzu, eta beste batzutan eguna behar dituzu ikusteko, hau honek balio du, leku honek, edo planifikazioa era hontak izango da, otal. Eta gero, argazki hauek erabakitzen ditugunean zeintzuk diren, adibidez, hemen zegoen beste eztabaida handi bat izan zen etxea, ez? Etxe hau gustatzen zitzaigun, etzan izan azkenik etxe hau gustatzen zitzaigun, zeukalako fondo bat oso interesantea, terraza ere ederrazalako, hau da Telmo Esnal, ez da? Gurekin ondana zuzendai laguntzaile, oso aktore hona bide batez, agertzen da pelikulan, zean aiten, jardineruan egiten. Hau gustatzen zitzaigun, baina honek zeukan arazo bat, eta zan, gero, hor kanpoan, hau zan horren zea ez? Pasilloak, ez? Hor kanpoan... Maspalomasen kanpokaldeko pasilloak zerbait oso tipikoa da, ez? Eta nahi genuen rekorrido bat egin pasilloetan zehar, ez? Hor kanpoan, hemen inguruan gutxi gora, bera, hemen zegoen gero desfilea izango dana, ez? Eta zaila zen erlazionatzea balkoi hau desfilearekin, ez? Aldiz, ikusi genuen beste bat... Bueno, horren aurrean dagoen etxea da. Horren aurrean dagoen etxea. Hau da, honen pasilloa, ez da? Eta... Hau da beste etxea, hau izan zen azkenen gure etxea. Dekorazioa desberdina, aldatuta... Gustatzen zitzaigun, baita, bueno, agian besteak gehiago gustatzen zitzaigun barrukaldea, zeukan espaziogatik eta, baina honek emate zigun alde honetara piztinarekin eta interesantea zen, emate ziguna, eta gero zeukan, hau, ikusten duzuen hau, ez? Hau, hemen dagoen avenida hau, hemen joaten da desfilea, ez? Eta orduan asko gustatzen zitzaigun... Ikusi dugu beste etxea hori da, marroi hori da. Hau. Ez, erlazionatzeko aukera, ez? Eta hemen ikusten nahi zate antzerki egiten ari ga, ez gaude, hola, posi gaudelako. Aiga, antzerki egiten, gero erabiliko dugu, hau, historian sartzeko, ez? Ni muletakin. Gero, etxe hori ere gustatu zitzaigun, ze arratxean eguzkia lehio aurretik sartzezan. Orduan argialdetikan, genuen sekuentzi bat dala Vicente Alkandorak probatzen ari danean eta argazki bat ateatzen dio ispiluari, nahi genuen arratxean grabatu eta etxe hortako arratsaldea politagoa zen argialdetik. Hemen, hau kruisin barra, iktusalen barra, adibidez, berdin egiten dugu akzio beti berdin. Ze gertatuko litzateken eta grabatu aukera desberdinetatik, ez? Eta gero hauek oso baliagarriak egiten zaizkigu, beste adibidezko de, baina aurre ingoet. Honetarako, hau da, berez, apunte pila bat egin da hori, baina hau da storyboarda, gure storyboarda. Eta hemen ikuste dituzuen argazkiak dira, lokalizazioetan eta ditugun argazkiak, erabakitzen da, zein izango dan plano egokiena, eta hemen zoaz, pixkat, nolabait edo narratzen irudietan, ez? P bat, hau da plano bat, eta hemen ikusten dugun fletxatxo honek adierazten duena da, plano honek jarraipen bat aukiko duela, P2 agertu arte, dala beste plano bat, ez? Hemen dengoala mosketa, ez? Hori el desconocido del lago da. Hau da el desconocido del lago, bai. Hau ez genuen antzestu hola. Ez? Hau ere ez da.
Baina, bueno, hau bai adibidez, ezta? Hori grabatu zen, baina montajean ez genuen sartu. Eta hau, ikusten duzue, pixkat, neiko pelikularekin, neiko gertu egongoan da, planteamentu izango da. Hau ja da, azkenengotako berzio bat, storyboarena. Horre egingo dugu, bale? Bai. Anik? Bai, residentziaena. Bai, markatu. Gero beste lokalizazio garrantzitsu bat, garrantzitsuena, nik esango nuke, zan residentzia, ez? Eta horretarako, claro, residentzia real batean grabatzea ezinezkoa zen, ia, ez? Azkenean lanean daude, jendia dago bizitzen, eta oso zaila da. Orduan, behar genuen espazio bat guk kontrolatu genezakeena, eta gure residentzia propioa sortu, ez? Residentzia hau lokalizazio desberdinak ikusi genituen eta azkenean Orduñako eskola batekin gehatu ginen. Gaina eskola hau azken aldian pelikula askotan erabili da plato moduan ia, ez? Egon ginen incluso Carmelo residentzia, Donostiko eskola dena amarakoa. Baina horrek adibidez bazun puntu bat brutalista, oso enkuadre eta plano interesgarriak eskaintzen zituen, baina nolabait pelikulatik pixka bat ateratzen gintuen. Protagonismo gehiegi bezarte zuen. Guk nahiago genuen igual lokalizazio neutroago bat, ez? Gehiago pertsonaien psikologian eta zentratzeko, ez? Orduan, bueno, hemen ikusten ari zeaten dokumentu hau da pixka bat, ja bertan ateatako, da kriston eskola handia, eta orduan bertatik aukeratu behar dituzu espazioak eta nolabait jun osatzen fikzioko geografia, ez daukala zer ikusirik residentziaren geografia benetazkoarekin, ez? Baina jutentzea nolabait esaten, sekuentzia hauek edo lokalizazio hau ingo dugu hemen, beste hau hemen, beste hau, eta proposamen bat egiten diezu kasu honetan arte zuzendaritza departamentuari, ez? Pixka bat, batzuk agian momentu hasieran ez daukazuera bat argi, baina bazoaz nolabait gauzak zehazten, ez? Hau agian hemen egin daiteke edo alternatiba bezala beste toki honetan, ez? Igual erabili dugu ez dakit datua, baina igual residentzia guztian 1,5. Bai. Dela aki behar duzun nun grabatu, ez? Bai, eta nolabait egin realista. Eta adibidez, lokalizazio hau, guk nahi genuen nolabait lokalizazio hau itxia euki alik eta azkarren gero baitere Javi Agirre argazki zuzendariarekin bertara juteko, planifikazioa sakontzeko. Azkenean ez genuen hainbesteko denborarik izan, baina bai ondo zetorrela baita ere, gero gidoian edo gauzako haindikan gehiago zehazteko, ez? Adibidez, gidoian badago momentu batean, ez leheno azaldu deten bezala, residentzian aldaketa bat ematen dela, ez? Osea, pasatzen dira danak jangela berean egotetik, pixuka edo banatzera, ez? Orduan behar genuen beste logela bat, jangelatxo txiki batekin, egongelatxo txiki batekin, eta hori orduan bazoaz han pixka bat ikusten dituzun espazioekin edo nolabait baitere zure historioa edo pixka bat garatzen, ez? Eta horri ere forma ematen, ez? Eta gero baita artekoekin hitz egin behar da, esfortzuak nun jarri, porque jartzen mozu bat lau, hirugarren pisuan, bestia lehenengo pisuan, bestia ez dakizer, igual aprobetxatu pixkat baita espazialki edo ekonomizatzeko esfortzuak, ez? Behek esango dizut, nik igual indezaket onaino, aprobetxatu, hau orduen fisioterapiako gela hau izan beharrean politia da bai, baina izan dike beste hau, ere politia da eta gertuago eta txikiago eta gutxiago kostatzen zaidala fisioterapia gelan bilakatzea. Bai, orduan, bazoaz gero adibidez baitere arazo bat zan gure lokalizazio nagusiena residentzian beraien logela zan, eta logela hori eraikitzeko, claro, behar genuen gela oso handi bat, ze normalean zinean logelak edo kamera muitzeko eta behar dezu espazio gehiago eta gero pelikulan agertzen dana baina espazio handiagoak dira. Orduan nun sartu, etzegon, naiz eta espazio handiak egon, etzan erresa aurkitzen nun grabatu, ze behar genuen baitere kanpora ematen zuen leiho bat, eta bueno, baina bazoaz pixkanaka gauzak aurkitzen,
gauza batzuk kanpoan gehatzen dira. Hau adibidez polita zan, baina eskartatu genuen ez genuen ikusten lekurik honi historian sartzeko. Bai, pentsatzen egon ginen psikologaren zea horregin, edo baina besteak gehiago gustatzen zitzaigun, eta bai. Orduan hori artekoekin banatu eta beraiek ja igual proposamen zehatzago bat egiten dute, ez, dokumentu hori hartuta, eta baitere, hori da eskola, osea, kriston totxoa da. Eta horregintzan bai barrukaldea eta kanpokaldeak aurreko partea ezik beste guztia baitere horregintzan, ez? Atzekaldean agertzen dan baratza egiten dutela, edo patio, barruko patioa, klaro, patio hori zeon belarrez beteta, osea, orduan hori dana garbitu behar izan zan. Hau da proposamena, Mikelena, behin guk bialtako dokumentu. Bai. Patio hau zeon dana belarrez beteta, orduan hori garbitu behar zan. Eta, bueno, azkenian gutxi gora bera horrela egin zan. Zer esan behar, nun? Residentziko zati bakarra etzeola hor zan residentziaren aurrekaldea agertzen dela sekuentzia batzuetan eta hori egin zan Gasteizeko seminarioan. Paseko espaletara, bai. Eta gero artekoekin ere azkenian balantzen da noski estetika, la paleta de color, beraiek proposamen batzuk egite dituzte, eta gu bagoaz baitere hoiek gauza batzuk onartzen, beste batzuk ez, baina, bueno, hor lokalizazioen arabera hori jumborako zan, ez? Hau da Maspalomas, da gero residentziako pixkat hau planteatzen Mikelek. Bai, berak esan zuen, bai. Artezundariak. Hor, adibidez berak proposatu zuen Maspalomasen berdea ez erabiltzea. Noski, palmerak eta vegetazioa berdea da, ez genuen kolore aldatuko, baina bestela bestuarioan edo artean ez genuen berderik sartu, eta residentzian berde asko dago. Beak Mikelek esaten zuen que era el color de la putrefacción. Eta... bueno, pixka bat eriotza gaixotasunarekin erlazionatuta, eta orduan horretarako gorde genuen gehiago. Hauek dira referentziak, baina, bueno, balio dute, gero erabakiak hartzen joateko, ez? Eta Javi batek, adibidez, berdegi dago hori, igual kendu itzazue hori ilundu, edo bestela kendu kortina horiek, edo analako ez, beti balio du referentzia ukiteko. Bai. Eta batzuetan agian berez berdea, agian pelikulan ez da berdea, edo agian pelikulan berdea agertzen da, baina berez ez da berdea, ze hori ere gertatzen da, ez? Osea, agian txuria da, baina segun eta ze tratamendu ematen diozun, berdeagoa ikusten da, ez? Segun eta argiarekin nola jolasten dezun. Bueno, gerturatzen nahi gabukaera, lasai. Formatua. Hau izan zen gauza bat, bat da digitala, eta bestea da filmikoa. Aber zuek dakizuen distingitzen zein zen. Bai, pelikula 35 milimetrotan grabatu zen azkenian. Hau izan zen eztabaida bat auki genuena aurre produkzioan. Pelikula guk 80 egunean Josemari eta Jonek egin zuten 35 milimetrotan, baina arrez geroztik pelikula film luze guztiak egin ditugu digitalean. Eta normalen digitalean egiten da ekonomikoagoa da, eta gaina asko aurreratu du horrek, eta tal, ez? Baina, hemen sortu zen eztabaida bestia beste, porque, bueno, beti reto batzuk ere jarri behar dituzu. Aldatuko dugu oraingoan, uste dugu alde batetik Maspalomasi emate ziola beste zerbait, beste kolore bat, beste tekstura bat, Javik, arraizuzunariak defendatzen zuen asko hori baita, eta residentziari pentsatzen genuen, emate ziola, baita, kentzen ziola pixkat la aberrazion klinika, edo pixkat zakartasun hori da, ez? Karo, hori oso ondo dago, baina produktore batek esan duen, aberrazion klinika, cojones, aberrazion klinika, osea, hemen diru askoz gehiago balio honek. Ez, orduan, 35 milimetroak daukana da, alde, abantailak oso subjetiboak direla, eta desabantailak oso objetiboak. Adibidez, askoz gehiago balio du, deserosoagoa da, arazo gehiago sortzen dizkizu, porque fizikoki bialdi behar dituzu latak laborategi batera, kasu honetan erromara,
Eta bueno, eztabaida handi bat oki genuen. Eta hor da zer egin genuen, grabatu estena batzuk, kamera digital batekin, eta gero estena berdina kamera 35 milimetrotan. Ja erabaki oso ezin dan zein, o... Esan beharra dago, digitala, hemen ikusten dezuten digitala, ja tratatua dagoela. Hau da, 35 milimetrokoa da gutxi gora bera laborategitik etortzen dan bezala. Eta digitala zuk lortu behar dezu nolabait postprodukzioan testura eta kolorea eta berdintzea, ez? Orduan, gure argumentazio nagusienetako bat zan, dirua zegoela eta normalean gure pelikulatan beti digitalean grabatu dugunean nolabait saiatu gean zine, testura eta irudira iristen, zeatikan ez hori ahorratu eta zuzenean zinean egin. Gaina Jabik esaten zuen, karo, eskenei digitalean materiala iriste zaidanean, egon behar dut denbora guztian lanean, 35 milimetroko testura hori lortzeko. Eta zinean hori ja hasieratik handakat. Eta hortikan aurrera ja ukitzen dute dozein kolore, ukitzen dute dozein parametro eta materialak erantzun iten dit. Eta digitalak ez du gehiago erantzuten. Bueno, eskerrekoa da digitala eta eskubikoa da filmikoa. Batzuk esango ze Jose, nahi gehiago gustatzen digitala, seguro. Eta eztabaida hori oki genuen, jarri genuen pantalla handi baten, merezi du esfortzu honek gero diferentzia inbestez izateko, borregat izatizu eta pantallak subjetiboa dira, ez? Nik de hecho zalantzak dauzkat, baina bueno. Momentu hortan isilik gehatu nintzen, ze Javi eta Aitor konbentzituta zeuden, eta esan nun, ez dut zer esango. Mira, adibidez, inondik ino, hau da filmikoa, eta hemen ikusten badezue, kolore biziagoa dira, eta egun argiz seguramente eta eguzkiarekin gehiago nabaitzen zerbait da, ez? Egia da gero ere zeruak adibidez politagoak diala niretzako behintzate digitalean, digitalean ez barkatu, zeluloidean, dauden zeruen urdinak, eta hurrengo planoan nik uste hemen adibidez zeluloidea dela zeruaren urdina niretzako politagoa da. Eta Maspalomasen, lasten gaen 20 minutudan, eta maitzen duguan, eta pentsatzen genuen hor, zeukala beste indar bat emateziola. Eta gero... Digitalean irudiak argiak lehenago erretzen da, eta erretzen danean ez dago informaziorik, ez da ez errateatzen, eta zeluloidean badaude gauzak. Ze gertatzen da, rodajekoa, kontatu, Josemani? Berak esaten zuen hori, azkenean kontra egon daitezkeen puntuak objektiboak diala eta produktoreek esan ziguten. Eta ze gertatuko litzateke rolloak galtzen badia, azkenean bidali behar genituen laborategira, kasu honetan Italira, eta horra arrisku badago, azkenean mensajerian batzuetan rolloak gauzak galdu egiten dira, ez? Eta guk, esaten genien baina, egia da baita ere, 100 urteetan zehar, edo 110 urteetan zehar, pelikula guztiak zeluloidean egin diala, edo ia guztiak, eta horrelako arazoak ez dira lainbeste izan, ez? Eta baina pentsatu igual, imaginatu, Winter Pride desfileko egun horretan grabatutakoa desagertzen bada, egun hori ezin dugu errepikatu, eta kriston kasualidadea izango litzateke, imaginatuko dezuten bezala gertatu zen. Egun horretan grabatutakoa galdu egin zen. Gu enteratu ginen, Kanarietako rodaje azkeneko egunean, aeroportuan egon ginela eta gero ja hegazkin hartu behar genuen eta Ander Sistiaga produkzio zuzendariak esan zigun lehendabiziko egunean grabatutakoa ez da agertu, galdu eginda eta ez dakigun ondagon. Pentsatzen dugu agian norbaitek esan digu ikusi duela, baina horrela, ez? Kosladan. Kosladan edo Madriden, eta esan didate argazki bat bidaliko didatela, baina ez didate bidali, eta orduan, urrengo aste osoa, ja orduinan grabatzen,
eta etzan agertzen. Osea, ez genuen berririk. Gaina guk pixua, orduñan pixua zearekin Ander Sistiaga zuzendari, produkzio zuzendariarekin partekatzen genuen, eta un silencio sepulcral. Osea, había un elefante en la sala gigantesco, eta egon ginen aste osoa jakin gabe. Agertzezan, etzan agertzen, eta azkenean ostiralean esan ziguten agertu da. Eta, bueno, bai, baina hori imaginatzen genuen almazen ikaragarri handi baten gure kajatxoan nunbaiten ez desagertu ingo da, ez da gertuko. Eta, badago portzentaje oso txiki bat, hori kajenatak gertatzen da, eta ez dago zer egiteik. Ikuste zu hemen, grabatzen, kamera honekin, hor ikuste zu hor dakon karkasa hori, ezta? Hor dago diferentzia nagusia. Eta hor sartzen da material filmikoa. Eta, hemen sartuta festan guztiz, ez? Hauek pertsonaia errealak dira, hor ikusten dituzunak. Hemen ikusi ditugunak dira gure estrak. Horrek 50 estrak jarri genituen Jose Ramon eta Zorionen da inguruan kontrolatzeko hori, baina festa nagusiaren barruan. Eta gero, hemen, a ber que sale. Eta, hau ikuste zu hor, barrurun juntzia Jose Ramon, barrura, Zorionekin, guztua, eta hemen grabatu genuen ez da horiek, ez da. Eta azken txampa. Horrela jantzita gaude, kamera desberdinak zeuden eta grabatzen bazuten, behintzat gu ere karakterizatuta egoteko. Orduan, edizioan gertatzen dena da, azkenien zatik entzen ditugu, askotan. Beti esaten dena, ez dena eliminatuak edo, askotan izaten da, edo erritmo aldetikan gauzak gelditu egiten dialako, edo batzutan ez dakizu zeatikan, igual sekuentzia interesatzen zaizu, baina erritmoari intensidadeak entzen diote, edo agian zure arreta beste toki batera doa, eta azkenean oso delikatua da, zuk behar dezu nolabait ikuslearen atentzioa mantendu, ez? Eta hori da ari bat bezala, eta batzutan igual sekuentzi batean gehiegi luzatzen batzea edo beste gai bat sartzen badezu, ja nolabait atentzioaren ari hori edo puskatu iten da. Eta hortikan gutxira igual ikusleak esaten du, pero ¿qué me está contando? Osea, eta batzutan igual oso kanbio txikiak dira, baina asko nabaritzen dira, ez? Orduan hemen adibidez, estena hau gogoratuko duzue, ikusi. Masturbazioarena. Masturbazioaren estena dago hemen. Sekuentzia honentzako baita ere intimidade koordinatzaileak izan genituen, naiz eta biluztasunik ez egon, nigo gogoratzen ez Jose Ramonentzako sekuentzia zailenetakoa zala, ez zaudezu bakarrik, azkenean ez zaude beste aktore batekin, zeinekin zu zaude bakarrik eta zukin bardezu dana, ez? Hori galdetzen du askok, hori kandido da, hori ez da kandido, gorputza. Osea, da photoshopa da. Jakitearen. Por si acaso, por si hay dudas. Importante. Hombre, claro. Orduan, hemen mosten da pelikulan, ez da? Baina, gidoian, eta konturatzen zen, kandidoren hoea zikindu egin duen. Eta filmatu egin genuen hau. Eta gaina asko gustatu zitzaigu momentu hau. Nik gidoian gehiago, gero nola gehatu zen gutxiago. Neri ez. Gero, eske hemen jazeon aurretikan, badago sekuentzia bat Vicentek esaten diola, Xantik esaten dio Vicenteri, nire hoian eseriaiz, eta hori azkenean montajean berandugo dago jarrita, baina berez honen aurretik zan. Eta orduan, ikusten zenun mehatxu hori, eta gero ikusten zenun berak bere hoia zikin dizuela eta bazegoen tentsio puntu bat, ez? Aurrengo. Venga. Beste adibideatzu daude hor, baina aurrengo dugu azkenengo puntuarekin. Soinu edizioan... Bazen zu sekuentzia beren aukeratu.
Ez, benetzat honena da. Kriston pena, Bueno, eskartziaz. Nahi zu beste manta jarri? Ez badago denborarik. A ber, adibidea jartzearen. Soinuan, ez dugu ezer berria esango, segurante askoak izu ondaz, baina soinuan azkenien, soinua ede sortzen da postprodukzioan asko. Noski, soinu zuzenean eta oso ondo grabatzen duten eta lankidea ditugu, Alasne, Iñaki Julen eta bar, eta beti izaten dute soinu postprodukzioan, ze ondo, ze kalitate honean dagoen grabatuta, ze backup, ze dana grabatuta dago, hasi da gusto, ez? Eta gero, material hori, inbiar dana da, pitimat, kudeatu, eta horren ariti baita askotan sortu, ez? Adibidea jartzearen. Hemen, hau, da Joxaramon dagoenean, Joxaramon dagoenean hemen lehenengo gauean, eta gutxi gora bera, hau zan grabatu zena, gehitutak Kandidorekin aukiko duen konbertazioa, ez? Nahi esan rodajean hori grabatu zen. Bai, ze berez azkenian horrez dauzkazu, ez zaude residentzi batean, gaina naiz eta residentzi batean egon azkenian grabatzen dezunean isiltasuna eskatzen dezu, eta gero errealitate hori guztia sortu behar dezu, ez? Hor, noski, bai, nik uste bazegoela Kandido, baina esan edo, gero soinua nolabait berregin behar dezu, ez? Eta kasu honetan gainea Kandido oso ofean zegon, orduan nolabait bere mugimenduen eta tokiaren geografia edo sortu behar dezu soinuaren bitartez, ez? Eta hemen ja, gutxi gora bera hau da, aunque badaude gero fondo batzuko sartuta. Jarri hasira, ez? Estás haciendo el dormido, ¿no? Ez, ontsi jarriko dut hori. Ezaten dut, hau da, soinu gabe. Santi. Vale, hau ja pixkat hori, ez? Orduan, behin soinu postprodukziotik sartuta, pasata hobeto zen da, gutxi gora bera, gutxi gora ez, holaxe izango litzateke. Fondoak. Joan ginen leku desberdin, joan ginen Zumarragako residentziatea baita grabatzea fondo errealak oso baliagarrak izan zianak. Gero hori adibidez, Kandido ekarri genuen dialogo hori grabatzeko, gerturatzen doan bitartean. Soinu horiek dana foliak dira, grabatzen dienak ondoren, hau ere bai. Egiantzeko estazen matemateko. Hori de folia da. Eta hor entzuten dana, pixkat, daba fondoa. Erabaki genuen kanpoan euria zegola, trumoiak entzuten dira. Perdona, no estás dormido, ¿no? Orduan, bueno, hor bai, soinu postprodukzioan lan asko egiten da, kasu batzuetan hemen bezala da pixka bat historioari beste kapa bat gehitzeko, ez? Beste batzutan ere, pixka bat giroa edo realismoa behar dezu. Azkenean, residentzi batean zaude, baina, residentzi bat egiten ari zea, baina ez zaude residentzi batean. Orduan, giroak beste toki batetik atera behar dituzu. De hecho, residentziak asko irabazi zuen, ja sartu genituen fondo guztiak, ADR-ak eta esan beste gauza, beste pelikula bat zen. Vale. Eta ja bukatzeko ADR-ak, ADR-i buruz ari gara, zer da ADR bat? Askotan aktoreak deitzen dituzu, behin pelikula editatuta dagoenean, sartzeko esaldi bat ez dana ondo gelditu, sartzeko betetzeko giroa, sartzeko ADR-etan ere daude batzuk protagonistenak, beste batzu daude hainbat elkarrizketa sortu egiten dira, igual esatezu informazio falta zaigu, alba da sortu, sartzen dugu ofeano, ez? Eta ja, bitxikeria moduan, ez? Bitxikeria da, ez? Ja, maitzen dugu honekin. Zer gertatu zitzaegun, festan, Maspalomaseko festan. Gure momentu baten, gure estrak, gure 50 estra horiek, hasi ziala kantatzen Bixenten inguruan, hauek, ez?
Zela da bestia? Yo no quiero agua, Yo quiero bebida. Yo no... Eta zen dina zen? Ez gogoratzen, igual norbaitek badaki ezakidan Pitbullena, edo Bad Bunny-rena, edo, bueno, norbaitena da besti hori, ez? Eta guk ez genekien, pentsatzen genuen, sin más, osea, proklama bat zan. Bai, da gaina, zati hori gustatzen Proklama festibo bat. Ze gaina Jose Ramone ikuste zaio oso posik abesten abestia, ez? Entzuten ditu estrak da behazten da, yo no quiero agua, yo quiero bebida. Ez dakit nor etorzitzaigun produkzioko matu esaten. Hori Pitbullena da, eta balio du... Ez dakit Pitbullena. Ez dakit, balio du bota 50.000 euro, ez dakit. Eta arazo baten sartzen. Ordu esango, jode, baina hau ezin dugu ja aldatu, hau gustatzen zaigu, ordu zein genuen. Letra aldatu, baina, claro, ahoan sartu behartzan. Orduan, ez zitzaigun importa... Ez zitzaigun importa zentzurik ez eukitzea letrak. Hori da, Yo no quiero agua, yo quiero bebida, Eta hor, Jose Ramoneri, eta zorioneri hor da bilela, esan genien. Aguan sartzeko, asmatuko dugu zela, eta zela esan? Yo quiero mi guagua, no quiero mi vida. Yo quiero mi guagua, no quiero mi vida, Eta... Y tira millas. Entonces me da Pitbull, esateko, yo no he dicho eso, Barkatu, baina ez du hori izaten. Eta jarri genio Jose Ramonei eta zorionei, Jose Ramonei ez daukagu, baina bai zorionena, que se tira en plancha a todo. Zorion, ¿zan dezakezu hau? Noski, zan dezakeda hau. Ez? No quiero mi vida, yo quiero mi guagua, no quiero mi vida, yo quiero mi guagua, no quiero mi vida, yo quiero mi guagua, no quiero mi vida. Bueno, es que lanbideon holako momentu soloak ematen ditu, ez? Eta, bueno, horrekin amaitzen dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Orain galderarik badago edo bakite izan dela informazio asko, gehiegi, oso denbora gutxian, oso gainetik gauza askotan, baina bueno, ez dakit galderarik dagoen edo... Igual hori zuk esan bartzen nuen, barkatu. Ez, eskerrik asko, ez, baina... Utsi jogu oso osatu egin dezue. Oso ondo, baina, bueno, ez dakit zalantzarik edo galderarik badago, baina nik uste dut asko kontatu dezuela. Baina benetan gustora. Utsi jogu nokeauz. Beste txalo bare batekin bukatzen dugu. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko.